Egunon eta ongi etorri. Atzo gauean, Pasko gauean santua ospatzen entzun genuen, Evangelio mezua oihartzun bezala ari da oraindik. Ez dago hemen, piztu da. Kristo bizi dela gogoratzen digu, gugati piztua izan dela. Hori dela Evangelio ororen muina jainkoak baietz esan dio bere semearen eskaintzari. Eta heriotza desegina geratu da betiko. Jesus piztua gure artean dugula, ospa dezagun pozez Eukaristia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zugurekin. Invoquemos, queridos hermanos, la bendición de Dios nuestro Padre, para que esta agua que va a ser derramada sobre nosotros nos refuerce la gracia del bautismo, por el cual hemos sido sumergidos en la muerte redentora de Cristo, para resucitar con Él a una vida nueva. Jainko algustiduna, garbi gaitzala pekatutik eta Eukaristionen bidez, bere reinuko mailan jartzeko gai egin gaitzala.
gora zu eskerrak zuri, zure semeako salbatzera, bidali diguzun horri. Aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan jaunari, eta pakea dorrenan gizonari. Eta pakea dorrenan gizonari. Gugatik jaio, gugatik bizi, gugatik Jesus hil zinan, gugatik orain pizturik zera, jainko aitaren argitan. Aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan jaunari, eta pakea dorrenan gizonari. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, egun honetan heriotza garaitu duen zure seme bakarraren bidez, betiereko biziaren ateak zabaldu dizkiguzu. Egizu geure jaunaren piztuerako festaburua ospatzen dugunok, zeure espirituak eraberriturik, biziaren argira piztu gaitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, Pedro tomó la palabra y dijo: Vosotros conocéis lo que sucedió en toda Judea, comenzando por Galilea, después del bautismo que predicó Juan. Me refiero a Jesús de Nazaret, ungido por Dios con la fuerza del Espíritu Santo, que pasó haciendo el bien y curando a todos los oprimidos por el diablo, porque Dios estaba con él. Nosotros somos testigos de todo lo que hizo en la tierra de los judíos y en Jerusalén. A este lo mataron colgándolo de un madero, pero Dios lo resucitó al tercer día y le concedió la gracia de manifestarse no a todo el pueblo, sino a los testigos designados por Dios, a nosotros que hemos comido y bebido con él después de su resurrección de entre los muertos. Nos encargó predicar al pueblo dando solemne testimonio de que Dios lo ha constituido juez de vivos y muertos. De él dan testimonio todos los profetas, que todos los que creen en él reciben por su nombre el perdón de los pecados. Palabra de Dios. Hau da eguna jaunak egina, gure posata, gure atsegina. Hau da eguna jaunak egina, gure posata, gure atsegina.
eskerra jaunari ona baita, haren maitasuna betikoa baita. Esan bezate Israel darren, haren maitasuna betikoa. Jauna adakore, jauna akerina, gure ekostata, gure atzegina. Jaunaren eskuinak indarrez jokatu du, jaunaren eskuina guztiz garaia da. Ez naiz hilko, ez bizi baizik, jaunaren egintza kontatzeko. Jaunaren guna, jauna akegina, gure ekosata, gure atzegina. San Paulo apostoluak Kolosarrei egindako kutunetik. Zenideok, Kristorekin berpiztu zaretenez gero, bila itzazue zeruko gauzak, han baitago Kristo, jainkoaren eskuinaldean eseria. Irrika itzazue goiko gauzak, eta ez lurrekoak, hilik baitzatzu dudete, eta zuen bizia Kristorekin dago, jainkoangan gordea. Kristo zuen bizia agertuko denean, zuek ere aintzatu agertuko zaretearekin batean. Jaunak esana. Aleluia, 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 aleluia. Kristo gure pasko bildotxa, opari eskainia izan da, ospa dezagun pasko jaia. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zurekin, Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintzat zuri jauna. El primer día de la semana, María la Magdalena fue al sepulcro al amanecer, cuando aún estaba oscuro, y vio la losa quitada del sepulcro. Echó a correr y fue donde estaba Simón Pedro y el otro discípulo, a quien Jesús amaba, y les dijo: «Se han llevado del sepulcro al Señor, y no sabemos dónde lo han puesto». Salieron Pedro y el otro discípulo camino del sepulcro. Los dos corrían juntos, pero el otro discípulo corría más que Pedro. Se adelantó y llegó primero al sepulcro. E inclinándose, vio los lienzos tendidos, pero no entró. Llegó también Simón Pedro detrás de él. Entró en el sepulcro, vio los lienzos tendidos y el sudario con que le habían cubierto la cabeza, no con los lienzos, sino enrollado en un sitio aparte. Entonces entró también el otro discípulo, el que había llegado el primero al sepulcro. Vio y creyó, pues hasta entonces no habían entendido la Escritura, que él había de resucitar de entre los muertos.
Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Pasko zoriontsua opa dizuet. Aurtengo Pasko hau desberdina da. Eta importantea da geure bizitza Kristau bizitzan. Gaur Jesus geure jaunak grazi eder bat eman nahi dugu. Piztueraren grazia. Cristo, que es la luz que todo ser humano necesita en esta vida, y a veces nos conformamos con lucecitas pequeñas que alumbran cavidades pequeñas de nuestra vida, pero Cristo, que es la luz magistral de Cristo resucitado, esto es lo que hoy debemos de aceptar en nuestra vida, la gracia de la resurrección de Cristo encarnado en nuestras muertes más profundas. Esta es la luz de Cristo que nos recuerda que Cristo da la vida, de la misma forma que en la creación. También nos recuerda que Cristo pide confianza a cada uno de nosotros, tal y como se la pidió a Abraham. También nos recuerda que Cristo nos libera, del mismo modo que Cristo liberó al pueblo de Dios en el Éxodo. Y también nos recuerda que Cristo no nos abandona, del mismo modo que no abandonó a los profetas. Y también que Cristo ha estado siempre guiando la historia de la humanidad, y también la vuestra, la mía y la de todos nosotros. Gaurko egun honetan, geure bataioa oroiturik, berriz ere gonbidatzen zaigu Jangoikoaren bizi berrira sartzea. Geure bataioa jaso genuenetik, beste perspektiba baten jartzen zaigu geure bizia. Piztueraren perspektiba. Honek eramango gaitu Jainko Aitaren presentzian bizitzera. Kristaua ez da bakarrik Jesusengan sinistea, baizik eta Jesusen erara bizitzea, eta gaur jaso ditugun graziarekin bat eginda, bizitza eder hori bizitzera gonbidatzen gaitu. Jangoikoaren gandik, eta ez niregatik bizitzera gonbitea da. Benetan maitatzearen gonbitea da. Sufrimentuari bere zentzua ematearen gonbitea da. Itxaropentsu bizitzearen gonbitea da. Bestei zerbitzearen gonbitea. Jainkoaren maitasunean eta errukian bizitzearen gonbitea. Gaur, hilobian bi jarraitzaile sartzen dira, Pedro eta Juan. Irakurgaiak esaten du evangelioak azkenera arte, ikusi arte, ez zutela sinistu berak esandakoa, piztuko zela azken egunean. Juan lehenengo iristen da hilobira eta ez da sartzen, bildurra du. Pedroren atzetik sartzen da, eta ez zerbait bilatu nahi duelako, baizik eta Pedroren menpean bizi nahi duelako momentu eder eta politori, ez?
baina bere bildurrak ez dio ikusten, zer dagoen, zer pasatzen ari dan. Sartzen da, ikusten du eta sinisten du. Gaur ere, hoize eskatzen diogu gure jangoikoari, utzi dezaiogula geure bizitzan sartzen, ikusi dezagula zer egiten duen geure bizitzan, eta sinistu dezagula beregan. Berak maite gaitu. Berak guretzako betiko bizia nahi du. Hoy se nos plantea una llamada personal a aceptar y a encarnar la resurrección de Cristo en nuestra carne. Hoy se nos pregunta, ¿dónde necesito más luz en mi vida? ¿Qué parte de mi vida todavía está muerta? ¿Qué tengo que dejar atrás? Se nos invita a confiar en aquel que ha muerto y ha resucitado por mí y por cada uno de nosotros. Es una invitación a empezar de nuevo, a dejar atrás, a dejar entrar a Cristo en mi vida, independientemente de lo que pueda pensar o los miedos que pueda tener, dado que aquel que va a entrar en mi vida me ama más que yo a mí mismo. Jainkoaren piztueraren grazia hau kontuan eduki dezagula geure bizitza guztian, eta bertatik bizi gaitezela. Que nunca nos olvidemos esta gracia que hoy recibimos, la gracia de la resurrección en Cristo. También nosotros estamos llamados a vivir esta gran gracia, para vivirla con Cristo y así, muertos con Él, poder resucitar junto a Él. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zeru lurren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila tobiratua izan zena, infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainkoa ital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, Jaunaren piztuera santu eta bizi emailearen posez, geure gogo bihotzak eraberriturik, egiogun otoitz jaunari. Kristori eska dezaiogun bere maitasunez, eman dezaiola zoriona, poza eta alaitasuna, bere garaipena ospatzen dutenei. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko begiren beti. Por nuestras familias, para que en todas las casas se celebre la resurrección de Cristo y se comparta este don con los pobres y los que sufren. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko betiren beti. Kristori eska dezaiogun alai dezala oraindik bere garaipena ezagutzen ez duten gizakiak,
eta evangelioaren bidez postu ditzala herri guztiak, egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko betiren beti. Por todas las hermanas y hermanos difuntos, para que desde ahora sean comensales del reino eterno, mientras esperan la resurrección de los cuerpos al final de los tiempos. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko betiren beti. Jesukristo gure jauna, zeure piztuaren egun honetan eskatzen dizugu entzun ditzazula geure otoitzak, eta zabaldezazula zeure errukia, zeure piztuerangan itxaropena jartzen duen herri honengan. Errege bizi beizera, ileskor eta intxatxu, gizaldi eta gizaldietan. Nideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Pasko pozez eskaintzen dizugu jauna sakrifizio hau, eta honek sortzen baitu eta janaritzen harrigarriro zeure Eliza. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin Eta gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri zu jauna handi horri beti gorestea baina poza handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskaina izen den egun aldi honetan. Bera da munduko bekatuak kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz geure eriotza ezereztu
eta bere piztueraz geure bizia berritu duena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti eta beti zeure intzaren gorazpena kantatzen. Katalizatu nahi genuekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zena, anoiko batzuena. Zerutan urrak goretzen duten, goretzen zure almena. Osana zuri zerun goietan, osana taorezena, edenkatua orain da beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gardeuek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztiko kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztiko kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizu egau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Eta Kristus zerara jauta, zu berriz etorri arte, hau berri ona. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, con el Papa León, con nuestro obispo Fernando y con todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Oro bat izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman duzun Maria Paloma de la Flor zeure zerbitzaria. Heriotzan zeure semearekin bat egin duenez gero, pizturan ere berarekin bat izan dadila.
Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun Telmo, Marijo, Pradi, Lorenzo, Pilar, María Ángeles, María, Jesús, Salvador, María Francisca, Carmen, Agirre Albizu familian hildako zenide guztiek, Mancisidor, Larrañaga familian hildako zenide guztiek, Lolita, Rosario eta Jose, Gorostola Urbi eta familian hildako zenide guztiek, Juli eta Tomás, Omar eta Igilia, Milagros eta Luis. Eta hildako guztiak ere, arritzazu zeura aurpegeren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainkoa ital guztidunun Espiritu Santuarekin bategan. Ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Aita, zeru eta zera da, santu izan bedi zure izena, etorre di zure reino bat, egin bedi zure naia, zeruan bezala korrean ere, emaiko zuta, egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei, barkatzen diregon ezkero, ez gaitzazu tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Jaunaren pakega beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri. Go!
atzo jatorrean, entzun ematean, bihotza senti behar da, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa. Emaiguzu pakea. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, niz nahi zinor zunere etxean zartzen. Baina zazuiz bat eta zendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zaindu zure eliza maitasun handiz, Pasko sakramentuez bizi berriturik pizturaren argira iritsi dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Bedenka zaitzatela jainko alguztidunak, Pasko jai honetan, eta zaindu errukia handiz bekatu bide guztietan. Bere semearen piztueraz bizi berritu zaituzten jainkoak, eman diezaizuela betiko biziaren zaria. Kristori maitasun bidean jarraituz, beraren lagun izan zaiteztela piztueran ere. Eta bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Ezkerra jamoikoari, aleluia, Zerun horren erregina, aleluia, aleluia. Kristus zaigu Jesus jauna, aleluia. zuregandik sortu dena. Aleluia. Ilobitik zutitu da. Aleluia. Zeruen erregina, Kristus zaigu Jesus jauna, Eskerrik asko etorri zeaten guztioi. Hoy en especial quisiera dar gracias a esos hermanos y hermanas que han venido desde el Líbano, que han celebrado con nosotros la Pascua, cerca de Anaya. Recemos, ayer me pedían que recemos por ellos, porque la situación allí no es fácil. Rezamos por esos cristianos del Líbano que están allí. También les pedimos a ellos nuestra oración por cada uno de nosotros. Egun eder bat izan dezazuela, eta jaun elagun, bihar elkar ikusten dugu.